Itzalpetik. Yolanda Arrieta, Leire Urbeltz. Zer dago? Orain txikusiko duzu. Liburu hau aspaldi egin genuen Leire Urbeltz irudigileak eta biok, oso aspaldi, eta berak norbaiti opatu zion. Eskerrak Arkaitz Kanori lagundu ziolako, eutxi diezaiola fantasiari, eta eskaintza amonari bakean bizi bedi. Izan ere, liburu egin genuenean bere amama, bere amona hile egin zen. Eta berak bere oroimenean zeukan irudia erabili zuen eguzki amandre hau irudikatzeko. Nik eraberean jarri nuen aipu hau. Lurra eta etxea zaintzen dituztenei. Has gaitezen ba. Demagun ipuina hau etorkizun urrun batean kokatuta dagoela. Eta etorkizun urrun batean dagoenez, imaginatu ba, gaur, ez da egunik sortu ilunargin. Ilunargi da lekua. Eta ez da eguzkia atera. Bioteknikariek emergentziazko argi erraldoiak piztu dituzte eta hiriko indar guztia xurgatu dute. Eguzkia mandre atera estenez, dena piztu dute eta mundu guztian hori gertatu denez, gertatu da, ba, argi indarra bukatzen joan dela. Beraz, dena ilunpean geratu da. Ondorioz, hori, telebista, telefonoa, ordenagailua, farola, semaforoa, eta animalia elektroniko guztiak amatatzen joan dira, indarri gabe. Estu eta larri dabiltza biztanleak. Ara eta ona, bakoitza bere aldetik, zer egin, asmatu ezinik. Ara eta ona. Zer egin. Etxe batean daude Marane eta Amini. Eta Marane esan dio Aminiri, pin ez dabil, pin da bere arrain elektronikoa. Esan dugu historio hau etorkizun urrun batean kokatuta dagoela. Eta jostailu guztiak elektrikoak dira. Baina argia junda, gastatu eginda, eguzkia ez dalako atera. Orduan esan dio Marane txikiak Amini arrebari esan dio, Amini, pin ez dabil? Bateria bukatuko zitzaion, esan dio arrebak. Bai, baina, entxufea ere ez dabil? Argi indarra bukatu da eta arrebak. Eta pin? Papo, pin. Betiko? Betiko. Zer egin dute Aminik eta Maranek? Zer egin dute? Ba, hartu dute euren zabu edo kolumpio elektrikoa eta joan dira argi indar bila. Ez dute etxean ezer esan, zergatik, ba, aita eta ama astronauta dabiltzalako argi indar bila. Orduan, orduaz biak ba, eta atzetik doan Marane txikia, eta esaten dio Aminiri, Amini, itxaron! Inorrezta oraindik erori aize gailu ibiltari batetik, segi, esan dio arreba. Begira, aize gailu ibiltaria, hori da bereiek erabiltzen duten, ba, guretzako bizikleta antzekoa. Orduaz ba, eta esaten du txikiak, Marane txikiak esaten dio, eta zergatik ez digute guzten aitak eta amak bakarrik ibiltzen ba? Ba, ez dakitelako, baina guk badakigu nola ibili. Amini, eta enteratzen badira, lanpetuta daude. Ixo eta segi, venga, guazen! Eta heldu dira, leku berezi batera. Da leku hortan, aipa, esan du Marane txikiak. Hola, ze elefante bitxia, esan du. Eta Aminik erantzun dio, ez, barraskiloa da,
Barraskiloa da, barraskiloa. Cornelio dauka izena. Eta Cornelio elefante barraskiloa nauzue, esan du. Elefante barraskiloa. Eguzkiak alde egin zigunetik, elkarri lotuta bizi gara hemen. Ezke, Amini eta Maran heldu dira leku berezi batera, de leku hortan ere, aspaldi gauza bera gertatu zen. Eguzkiak alde egin zuen, eta bertako biztanleak, zer egin zuten, ba, elkarri lotu, elkarri lotu, elkarri lotu, elkarri lotu, zuek ere elkarri lotu. Lotu aitari, lotu amari, lotu zuen arrebari, anaiari, nebari, aizpari. Eta lotzen bazarete, ba, hemen, amatxo baldin badukazu eta hemen aitatxo izango zarete, aitatxo, Yolanda, amatxo. Ulertzen duzuen, horreti da Cornelio ere elefante barraskiloa. Ba, biak lotuta egon direnez, ba, bien nahasketa bat, mistura bat, batuketa bat delako. Bueno, ordun, hori izan du. Cornelio elefante barraskiloa naukazue, edo nauzue. Eguzkiak alde egin zigunetik, elkarri lotuta bizi gara hemen. Eta orduan, Aminik galdetu dio, eta noizti da hori? Ez dakit, erlojuak geldik daude hemen, aspalditik. Egin dute Aminik eta Maranek, Cornelio elefante barraskiloa gelditzeko. Eta orduan, Cornelio alde egin du pixka-pixka eta galdetu dio Maranek. Etxera zoaz, Cornelio? Aldean dara mandik, etxea. Zorte hon! Aminik eskutik heldu dio nebari. Koazen esan dio. Arreba nausia, Maran etxikiari heldu dio eskutik. Koazen esan dio. Eta Cornelio barraskilo elefantea badoa bere etxera. Hau. Eta hau berdina dira. Baina, honek dauka beste itxura bat. Zeote da hau? Pin, pin, esan du. Maren etxikiak hemen arrainak ikusi dituelako. Baina arraina hauek benetakoa dira. Berak gogoratu da bere arrain elektrikoarekin, jostailuzko arrainarekin. Pin, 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 hasi da atzetik korrika batean. Pin itzali egin zen. Nora zoaz, esan dio Aminik. Arrebak. Marane, nora zoaz? Arreban nagusia. Baina pin atzetik doa, arrainen bila. Eta orduan, ikusi du, izaki berezi hori eta galdetu egin dio. Zer zara zu emakumea ala arraina? Marane, txikiak jakin bina dauka. Eta izaki berezi horrek, esan dio, biak, indarrik gabe gaudenean, elkarri heltzen diogu guk, eta alaxe sortzen dira, ni bezalako emarrainak, emarrainak, emakume arraina, emarraina. Orduan esan dio, Maranek, baina hemen arraintxo solte-solte dabiltza. Arrainak urari lotuta dabiltza. Eta orduan zer egin du? Emarrainak bere ilia askatu du, lusatu egin du, eta Maraneri eta Aminiri gonbidapen bat usatu die. Nahi duzuen lotu nire ilera gure herriko kate luze honetara? Ze uste duzu esan dutela? Bai! Eta orduan zer egin dute? Amini eta Marane posik dabiltza lotuta, zein azke, begira ikusten duzu hemen, lotuta dabiltza. Ematen du dabiltzala Kiobi guan, eta dabiltzala alako parke, atrakziozko parke batean, jolasean, batzutan askatu egiten dira. Eta gero, pixkat solte ikusten direnean, berri hori, sokari hiltzen diote. Lotuta azke, jolasean, posik dabiltza leku eder hortan, ze leku hor, leku hortan, gauza guztiak elkarri lotuta daude. Orduan, inoiz ez zara bakarri sentitzen, beti dagoelako norbait, eta sokari heltzea da, ba, hor, daukazun modua norbaitekin egoteko. Hemen, abertzen da, bitu? Marane, txikia, tio biboan bezala, David. Eta letrak ere jarri ditu gorrela, tio biboan. Bai?
Aminik ezin kendu etxetik burua. Ez, burutik etxea, alderantziz. Kar, izan ere, Amini handiagoa da, eta handiagoa denez, ai, kogoratu da, nundik etorri diren, zergatik etorri diren, zeren bila etorri diren, karo, beraien etxean, beraien irian, ez dago argi indarrit, eguzkiak alde egin duelako, eta hain justu ere etorri dira ona, ba, nola lortu indarra, ba, ikasteko edo ikusteko edo ikertzeko. Dordo konturatu da, ne, etxera bueltatu behar dugu. Baina mara hori txikiagoa da, eta pusposi da, bila jolasean, gora eta bera, gora eta bera. Orduan esan dio Aminik, itzultzeko garaia da, ja, bai, emarrainaren sekretua zabaldu behar dugu, irian, gure irian. Emarrainak esan diena, eta Korreliok esan diena, denak elkarrekin egon badutela, lotuta, argindarra, eta baita ere, gauzak lortzeko eta egiteko indarra, ba, eukitzeko. Orduan, sekretu hori, eraman behar dute, euren irira. Orduan, esan du, Aminik, benga, Marane, joan egin behar dugu, eta Marane txikia berriro ere, eta pin, pin, berriro piztuko zaiko erakuten garenean, eta augustia esaten dugunean, ez dakit, esan du, Aminik. Eldu dira, itzuli dira, irira, eta irian zer dago, dena ilun, ilun, ilun. Ja, ez dago argirik, ez dago bateriarik, ez dago pilarik, ez dago ezer. Eta orduan Amini pentsatu du, berandu egi heldu gara, ne, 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 ne. Eta orduan, Marane txikiak zer egin du, ikusten duzu hemen? Ba, ikasitakoan, esan du, ozen, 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 iriko parkean. Eta esan du, kate bat osatu behar dugu elkarrekin. Eta hoxe, hoxe egin dute. Da, katea osatzerakoan, gauza guztiak elkartu dira. Ez bakarri pertsonak, eh? Pertsonak, abereak, landareak, haziak, dena, zomorroak, dena, ikusiko duzuen. Eta isilune baten ondoren, errekak gatzari hots egin dio. Eta urkaziak balea guzti du. Eta baleak haizea musukatu du. Eta haizeak lainoak erakarri ditu. Eta euriak bareari deitu dio. Eta barea aritzera igo da. Eta aritzak mariorratza gonbidatu du. Eta mariorratza ostoan pausatu da. Eta ostoa belartzara erori da. Eta belartza gereziondoari hurbildu zaio. Eta gereziondoak argia eskatu du. Eta orduan Marane txikia ideia bat izan du. Denak elkarri lotuta daudenez, katean, zer egin du? Marane txikiak esan du. Eguzkia mandrearen gana joateko, eskailera bat osatuko dugu gora. Eta hoxe egin dute. Bata bestearen gainean, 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 jarri dira. Eta azkenengo bat egin zan da, Marane txikia, eta Marane txikia eguzkiraino heldu denean, esan dio eguzkia mandreari. Eguzkia mandrea, jantzi berriro zure urrezko soinekoa. Eta zer uste duzue egin duela eguzkia mandreak? Hemen erdi negarrez dago. Izan ere ordura arte negarrez egon da eskutatuta, badakizu zergatik? Ba, bera, egunero gurero ateratzen zelako, eta inok etziolako kasurik ere egiten. Inok hartzuan denborarik hartzen, berari begiratzeko. Triste zegoen, baina hori ikusi duenean mundu guztia, lotuta, elkarri lotuta, goraka, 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 beraren gana joan diela, eta Marane txikiak esan diola, eskatu diola mesedez, berriro ere bere urrezko soinekoa jantzeko, zer egin du? Malkoak lehortu, eta berriro ere bere urrezko soineko politia, ederra, argitsua eta beroa jantzi du, eta zer egin du? Wow!
izugarrizko egun sentia, egun berri bat sortu du. Izan ere, eguzkiari esker bizi gara gu hemen. Hori egin duenean, mundu osoko biztanleak pos-posi jarri dira, eta zer egin dute? Berriro ere, elkarri heldu diote, eta elkarri heltzean, zuek ere, elkarri heldu, zer sumatzen duzu eskuan? Berotasuna. Eta horrela, denak elkarri lotuta, elkarri eskuti lotuta, eguzkia mandreari begiratu diote, ez beine, eh? Handik aurrera, egunero, jarkitzen direnean, tanak, ra, eguzkia mandreari begiratzen diote, eta eskerrak ematen diote, egunero, egunero, atera egiten delako. Arrezkero, iluna argiko biztanleek goizero hartzen dute tartetxo bat, elkarri helduta, eguzkiari ongi etorria emateko lanera joan, baino lehen, eskolara joan, baino lehen, haren indarra jasotzeko eta gustorago bizitzearen. Itzalpetik egia.